Kaixo lagunak, gu Helen eta Claudia gara eta periodiko paperezko txapel bat egin dugu. Bueno, hau da tutu bat eta hemen jarri diogu kartulina bat ez egoteko hueco. Eta izatza ere da kartulina. Eta hankak egin ditugu periodikoarekin eta egin diogu forma eta gero kola eman diogu gogorra egoteko. Eta sartu ditugu tutuan egiten egin dugu zuloak eta sartu ditugu barruan, kola zuen pegatzen. Gero, burua egin dugu, lehenengo egiten duzu gola bat periodikoarekin eta kolarekin eta periodikoarekin kapa zoaz jartzen. Gero, belarriak kartulinazkoak dira eta formak egiten dituzu, begi hauek dira eta pegatzen dituzu buruan eta hau da sudura eta egin dugu periodikoarekin ere eta margotu. Gero, hartu dugu kartoiezko zati bat eta forratu dugu. Gero margotu ditugu denak eta gero pinzelarekin margotu ditugu eta ere egin dugu hezur bat hemen. Kaixo lagunok, ni Beñat naiz eta egin dut PlayStationeko mando bat. Lehenengo hasi nintzen egin nituen nola bola batzuk periodikoarekin eta sartu nituen nola hemengo barretan eta gero egin nuen periodikoarekin nola karratu bat eta gero emargotu nuen bertez eta egin nituen botoiak. Kaixo, ni Masa naiz eta lore bat egin dut. Lehenengo pentsatzen nuen egitea zerbait eta ber ateratzen zen, baina ez zitzaidan gustatu eta dena paperez forratu nuen. Gero erreziklajearen gaia buruan sartu zitzaidan eta nola erreziklajearekin mundua babesten dugu balore bat egin nuen.